Hemen egotegatik eta antolatzailei horrelako espazioa sortzegatik. Ilusioan egiten dit, nik mundu honetan sartu nintzen 2001ean Leioako gaztetxean, eta 20 urte hauetan gauza asko aldatu dira eta asko posten naiz. Garai horretan pentsatzen genuen, guk planteatzen genuena, ezinezkoa zera guk plazaratu nahi genuen mezu hori jende guztira heltzea, baina argi dago horrelako ekimenetan hainbeste jende ikusita, hori nolabait lortu egin dela edo lortu egin duzuela. Oraindik enpresa ezberdinetan, erakunde publikoetan, kalean, unibertsitatean, jabego edo nolabaiteko ekonomia mota ezberdinak eta burujabetza teknologikoaren inguruan buztita eta murgituta zauden guztiei. Egitura, nire hitzaldiaren egitura, jolast moduan Maritxu Norasoaz bertsolaritzarekin hasiko gara, karaoke batekin, hain zuzen. Karaokea eta euskerazko bertsoak gutxi esplotatu direla uste dut, eta, euskaldunak ez zareten nontzako, agian txundituta geldituko zarete, baina beste guztioi euskaldunok beti egin izan dugu karaokea ingelesez, gazteleraz, inkluso japonearaz ere ikusi eta daukat. Behingoz, agian beste hizkuntzatik zatoztenak gaur karaoke euskeraz egiteko aukera izango duzue. Eta ez da izango laute hilatu gainen nolakoak. Baizik eta euskaldun guztioi txikitatik bertsolaritza munduan murgiltzeko irakatzi ziguten bertsoa, ez? Orduan, prest, nahi dut gainera, mesedez, nerekin batera, ez niri utzi ridikuloa egiten bakarrik, egin dezagun ridikuloa kolektiboki, eta ara... Piskat jakeatu dut bertsoa, eta norbaitek eskatu behar dit, mesedez atzera joateko, nora aldu gara ona, Xabier, zeharraio zabiltz, hau ez da betiko bertsoa, agian hitzez bai, baina hor irudiz pertsonaia berezi bat sartu diguzu, eta, agian ezate dute filosofoak ez garela erantzunak ematen berez oso trebeak, agian bai galdera egokiak jarriz edo, eta hori bertsolaritzan gai jartzailearen lekua da. Ni bertso eskolan hasi nintzen, baina kaleratu ninduten azkar batean. Horregatik dedikatu nintzen Kant eta bestelako tipo arraroak irakurtzera. Eta agian pentsatu dut, gere gizarte honetan, agian izan dezakedan rola gai jartzaile izan daitekela. Orduan, gai jartzaileren joku honetan, eta bertsolaritzan askotan, bi pertsonaia ezberdin kontra jartzen dira, eta hori kontra jartze horretan Bartolo eta Maritxu aurkezte dizuet. Bartolo abokatua da, seguruenik Eusko Jaurlaritzan nonbaitik lan egiten du, berak badaki zer den ona gizartearentzako, horrelako Bartolo asko dauzkagu gure artean, eta normalean bulegoetan eta egiten du lan, tabernetan baita ere, hor aragitartean, tratuak itxiz, baina beti espazio pribatuetan, bai. Diruaz da, edo zara, Bartolo, normalean gai jartzaileak zuzenean bertsolariari leporatzen dio gaitasunak eta egoerak, ez? Zu, Bartolo, diruaz zara aberatz, eta Windows erabiltzen dezu, bai. Maritxu ordea, jakerra zara, besteerekin erabaki nahi duzu zer den ona, zuretzako eta besteentzako, sarean eta espazio digitalean bizi zara, beti irekian egiten duzu elkarrizketa eta erabakia hartzea eta lana. Ezagutza zara aberatz, poltsikoak gutxik dauzkazu, baina bizirik zaude eta horrek poza nahikoa da, zu bizitzan aurrera egiteko.
Akaso, bueno, seguruenik Donostian pixurik ezin duzu pagatu, baina ez daude kalean oraindik. Eta Linux erabiltzailea zara, bai. Bueno, bien arteko erronka izango da gure gizartea nola salbatu. Bartolo eta Maritxu harreman bat behar dute, harreman bat bertsoak berak ere horrelako zerbait azpimarratzen du, edo fantasia askorik ez da behar jakiteko azkenean Bartolo eta Maritxuren artean zerbait gertatu behar dela, ardoa medio, baina bidea da niri interesatzen zaidana edo bertso saio honetan jorratu behar duguna. Nola eraman dezake Maritxuk Bartolo eta bitartean gizarte osoa, Euskal Herriko gizarte osoa, iturrira eta berrizte batetara, gaur egungo erraldoi teknologikoak behartzen gaituzten berriztatze batetara, gure gizartearen autonomia eta burujabetza guztiz galdu behar ez badugu. Bueno, orduan, lehenengo galdera ez da Maritxu nora zoaz, baizik eta Maritxu nondik zatoz. Eta orainetik, normalean, bestaz aurreko Euskara Bildua saioan etorkizunetik ekarri nuen inteligentzia artifizial bat, baina gaurkoan ez da beharrek etorkizunera joateko, orainean badagoelako etorkizun nahikoa. Bai. Hoien artean, berri batzuk kaleratuko ditut orain, bata da nola Googleek duela 3-4 urte edo, erabiltzaile batzuei borratu zien bere kontua, guztiz, eta epairik gabe, inolako eskubide defentsarik gabe, eta, zergaitik, tipo hauek saldu nahi izan zutelako, eskuratu zuten mugikor bat, eta hori, badakizue horrelako letra txikitan beti irakurtzen ez dugun araudi horren kontrako zerbait egin zutelako. Zer gertatzen da egoera honetan, batzuk esango dute, Bartolo batzuk esango dute, pues tampoco pasa nada, jo que sé, ez? Horre galtzen baduzu Googleko kontu bat, agian ez da hainbesterako. Geroz eta argiago dauka Maritxuk eta edonork, Google menpe dagoen edonor, gutariko asko, tamalez, naiz eta alternatibak existitzen diren, eta horregaitik dira importanteak, baina edozein hiritar edo hemengo gehiengoak segurunago, eta hemendik kanpo daudenak are gehiago, bere Googleko nortasun agiria, ez naiz eta papelean eta poltsikoan sartzen den ezer ez den, naiz eta, batzutan ere hori bada, mugikorrari lotuta dagoelako, baina pasaportea baino edo agiri nazionalak baino balio handiagokoa izan daiteke. Pentsatu Googleen inguruan eta hori gertatu zitzaien kontua bapatean borratuta aurkitu zuten hoiei gertatu zitzaien bapatean bere kontaktu guztiak ez euskatela. Lagunik ez duten. Bapatean egutegia bere dentistaren ordua gori ere borratuta. Beste zer Gmaila, korreo guztiak, horrekin batera beste zerbitzu askotan sartzeko baimena Googleen bitartez zeukaten. Pentsatu baita ere, pasaportea edo agiri nazionalak horretarako balio du. Ni orain dela gutxi Bilbao Kirolako karneta atara dut. Zer eskatu didate? DNI-a, ez? Eta horren bitartez lortu dut beste txarter bat izatea. Mundu digitalean Google da agiri nazionalaren lekua gutxinak hartzen duena. Eta batetik eta bestetik konturatu behar gara horrelako enpresa handiek orain arte estatuak bete duen funtzioa ere betetzen ari direla. Eta geroz eta maila eta sakonera handiago batean. Beste adibide asko badaude ere, batzutan hau izan da, kasu puntuala nolabait, Googleek erabiltzaile batzuik kendu ziela bere kontua, baina politikoki ere erabili izan da. Adobek adibidez kendu dio baimena eta ezabatu egin ditu, aurretik ordaindu egin zuten erabiltzaileen kontuak. Venezuelan hain zuzen, erabaki guztiz politiko bat izanik. Eta, gauzak okertzen direnean, bapatean potere hau nabaritzen dugu. Adibide asko daude, baina nik hauek kaleratu nahi ditut. Orain dela gutxi baita ere, gertatu da Estatu Espainolean bertan, energia ordaintzeko, pagatzeko, diru laguntza batzuk badaudelako, txirotasun energetikoari aurre egiteko, badira diru laguntza batzuk, eta oso gogorra delako negua berogailurik gabe pasatzea,
Eta estatuak diru laguntza batzuk emate ditu, baina inteligentzia artifizial batek kudeatzen ditu laguntza horien eskaerak. Eta konturatu ziren erabiltzaile batzuk, erabiltzaileak, hitz hori nik ere baztertuz joan beharko genuke, oso pasiboa erabiltzailea edo parte hartzailea edo pertsona bada, ostia. Ez da erabiltzaile bat, orduan ez dakit botoi bat zakatzen duen nolaiteko robota edo pertsona hauek bazekiten eskubidea zeukatela diru laguntza hori jasotzera, baina sistema informatikoak ez zion diru laguntza onartzen. Orduan, abokatu batzuk, Javier Dakoa Barne eta beste antxinako aktivista askok, martxan jarri zuten ekimen bat eskatuz, gobernuari, ministerioari, software horren kodigoa jakiteko. Zergatik ari da norbaiti eskubide bat kentzen eta beste bati ematen. Nola da posible programa batek hori egitea, eta guk ez jakitea, ia zergaitia ez ezagutzea. Txundigarria badirudi ere, ministerioaren erantzuna izan zen, ezinezkoa zela programaren kodigoa jakitea, jabego intelektualaren aitzakipean hori enpresa baten eskutan zegoelako. Orduan, gure eskubideak geroz eta gehiago programa batzuk kudeatze dituzte, eta guk hiritar moduan, pertsona moduan, gizaki moduan, ez daukagu iturri horretara joateko eskubiderik programa hori auditatzeko edo nola funtzionatzen duen jakiteko eskubidea galdu dugu, ezta? Zer gertatzen ari da gure gizarte honetan, eta askotan mintzatu izan da, eta aipatu izan da beste hitzaldietan, erraldoi teknologikoek geroz eta indar gehiago daukatela, ez? Nik uste dut gizartearen historian ez dela horrelako egoerarik inoiz eman, agian hurbilen gertatu den fenomenoa erlijioena izango litzateke, erlijioa eta estatua edo erlijioa eta gizartearen arteko nolaiteko erlazio hori, oso berezia dena. Erlijio batzuk zeuzkaten estatu asko baino biztanle baino fededun gehiago, eta gaur egun enpresa handiek horrelako harremanen bat badaukate, ezta? Adibidez, Facebookek dauzka 2.000 milioi lagun. Googleek beste hainbat, 1.500 milioi, munduko herrialderik handiena baino askoz gehiago. Eta kudeatzen dituen dirua ere izugarrizkoa da, baina benetan jarriko dugu gure enpresa hurbilena edo enpresa publiko edo kasuetan gobernuarekin konparatuz edo Euskal Herria gizarte moduan Euskal Herria baino konparatuz, hemengo barne produktu gordina da 83 bilioikoa. Google edo Facebook edo Amazon baino 10 aldiz txikiagoa, oso txikiak gara hoiekin konparatuz, eta izugarrizko eta geroz eta indar gehiago daukaten erakundeak dira hauek. Ez da hori bakarrik, begiratu zer nolako gogoak dauzkateen enpresa hauen sortzaileak eta Silicon Valleyko kultura inguruan dabiltzatenak, beraiek hitz egiten dute, beraiek izango direla etorkizuneko Commonwealth edo eskubideen defendatzaileak edo bakarrak. Pentsatzen dutelako estatuak hil egin behar direla, burokrazia eta teknologia hain kaskarrak direnez, beraiek hartu behar dutela estatuen lekua, bai. Horrek beldur eman behar digu, noski ez dutelako modu demokratikoan hartuko estatuaren lekua, bai. Orduan, badakigunez nondik gatozen, nondik datorren Maritxu, preokupazio hauetatik dator, ia orain nora joan Maritxu. Iturrira, noa, Bartolo, iturrira. Matrixekin jaio garenok badakigu, iturria dela kodigoa, errealitate atzean dagoen benetako makina eta errealitate horren oinarri, bai? Horrela da softwaren munduan, baina baita ere gizartean. Iturria da kodigoa, eta gure gizartean 2 kodigo daude orain martxan, edo gehiago, baina gehien bat maila politikoan erakunde publiko eta administrazioari dagokionez 2 kodigo bat dira legeak, legeak instituzio bilakatzen dira, eta instituzio horrek gizartearekin, biztanleekin, harreman zerbitzuak izate ditu. Eta bestetik badago kodigo informatikoa, ezta?
Eta kodigo informatiko horrek ere zerbitzu digital batzuk jartzen ditu martxan, eta biztanlegoari emate dizkigu zerbitzuak edo sufritze dugu askotan zerbitzu hori. Zer gertatzen da egoera honetan? Alde batetik, guk adibidez nik Bartzelonan izan dudan esperientziagatik, adibidez, bi kodigo haueien arteko aldea oso handia dela, zein zentutan. Jarriko dut, softwarean neurtzen da lerroetan, zenbat lerro, liburu baten moduan, zenbat lerro dira, lerro bakoitza instrukzio bat delakoan. Orduan, Bartzelonako adibidez parte hartze legeak edo araudiak 6.000 lerro dauzka. Guztira, zer dira 50 bat orrialde. Baina, Bartzelonako plataforma digitala parte hartze prozesuak martxan jartzeko dauzka 600.000 lerro. Hori gertatzen da beti. Kodigo informatikoa da legearena, baina askoz zehatzagoa. Eta horrek esan nahi du, askoz potere gehiago dagoela horretan. Zergatik? Alde batetik kodigo legalak, nahiz eta polizia daukan atzetik, hori bete dadin, ez beti, baina batzutan bai, edo potereari interes handia daukenean horren berti agertzen dira, nauko malgua da, prezizio handirik ez dauka, eta hor dago irekia, eta gutxi gora bera legea errespetatzen jarraitzen dugu gehiengoak, baina malgutasun askoz. Kodigo informatikoa ordenadore batean ejekutatzen da, hor ez dago zalantzarik, hor dago danan oso ondo neurtua, ezta? Eta horrek ere potere handia daka. Legea, behintzat, guk sistema demokratikoa, behintzat printzipioz, gero ez da beti betetzen, baina modu demokratikoan kontrolatzen dugu legea kodigo moduan. Ordenadorekin eta zerbitzu publikoetan erabiltzen den softwarearekin, lehen ikusi duen berrianen arabera, hori ez da beti betetzen. Komplikazio bat gehiago dago kodigo informatikoan. Ordenadoreak ejekutatzen duen kodigoa, hori askok jakingo duzue, baina beste askok ez, eta ez delako ondo azaltzen, ikastolan ez da esplikatzen, oso oinarrizko gauza bada ere, ordenadorek ejekutatzen duten kodigoa dago konpilatuta zaten da, zeroak eta batak dira, prozesadore batek ulertu dezan, eta prozesadorea itxua da euskarara, ingelesera, edozein hizkuntzatara, ez dena binarioa, zero edo bat, bai? Zer gertatzen da, programa bat jasotzen dudanean, adibidez deskargatzen dudanean, edo instalatzen dudanean, instalatzen dut 0 eta batetan bilakatuta. Ez dago gizakirik hori ulertu dezakenik. Oso milioika imprimatu ezkero, museo osoa izango litzateke programa harinena edo txikiena, eta danak dira 0 eta bat. Orduan, zer egiten dute programadoreek beste hizkuntza batean programatze dute. Hizkuntza hori normalen ingeles eta matematika bitartean dago, eta hor ondo ulertzen da, instrukzioa zein den, eta gero hori konpilatu egiten da makinak ulertu dezan. Zer gertatzen zaigu, gutxitan daukagula kodigo iturri horrei begiratzeko eskubidea. Jasotze dugu beti energiaren diru laguntzak ematen dituen programa horrek egiten duen, edo ematen ez dituen programa horrek egiten duen moduan, guk ezin dugu jakin zer egiten duen. Ez daukagu eskubiderik ikusteko iturria. Are gehiago, geroz eta zabalagoa da, zuzenean enpresak ematen dutela zerbitzua, administraziotik pasatu gabe, askotan, geroz eta gehiago gertatzen ari da hori, eta izkutuan mantentzen duten noski bere kodigo hori. Eta gutxinaka administrazio publikoa bilakatzen ari da Amazon, Google, edo Indra bera, ez badago ere ez dira danak estatu batotako erraldoi gaiztoak, hemen hurbilan ere badauzkagu batzuk, eta galdera da orduan nola joango gara iturrira, Maritzuk zer proposatzen dio Bartolo, iturria ez da, badirudi ez dela erresa, eta iturrian zer dago, badago enpresa pribatuen iturria sekretua, Coca-Colak bere botilan sartzeko dauzkan iturrien moduan, eta software askearen kriston zer dago kriston orgia. Pentsatzen, somatzen genuen, nolabait bertsoa ikusita, azkenan ardoarekin eta hor zerbait gertatu behar zela iturrian, eta izugarrizko jaia dago iturrian, jende gutxik daki zer nolako jaia, ez da oso sexia, edo, batzuntzako bada, niretzako bada, baina termino orokorretan gizarterako
milioika hacker hor idatziz, ez da sexitasunaren irudia, baina nahiko, beste modu batean ulertuta, sexua baldin bada kodigoaren nahaztea, hori biologikoki hori delako, kodigo genetikoaren nahaztea, hori da sexua, izugarrizko aktibitate sexuala dago iturrian, ezan behar, eta arrazoi badago, iturria existitzen da, iturri irekiak existitzen dira, Alexek esplikatu duen moduan, eta arrazoia Grezian bazekiten, ez dakite ezagutzen duzuen, kornukopia barkatu, kornukopia da, kopia hitza bertatik dator, Greziako mitologian oparutasunaren adarra da, Zeusek lortu zuen, ibaia edo errekaren jainkoarekin borroka bat izan zuela, eta adar horretatik ateratzen da Baskaria denetarik. Greziarrek behar zuten guztia, iPhoneik ez zuten behar, ez den urtetzen, baina gaur egun izango zen olako hardware eta denetarik urtengo zan hartik, eta oparutasunaren adarra da. Eta zegertatzen zaio ezagutzari eta softwareari, nahiz eta erraldoi teknologikoek pribatizatuta duten, egia esaterako kodigoa eta ezagutza daukan berezitasun bat da modu librean kopiatu dezakegula doainik. Hori da alucinantea. Gizartearen historian ez da inoiz eman egoera bat zeinean eskura dagoen biderkatzea nahi beste aberastasunaren iturria. Hori da alucinantea. Eta hori da software askean den iturrian ematen den orgiaren zergaitia. Bai. Ez dut gehiago azalduko, edonon aurkitu dezakezue software librea zer den, zer nolako baldintza leganetan elkarbanatu daitekeen, zer nolako eskubideak ematen dituen, eta zergaitik den hain alternatiba posiblea, nahiz eta erraldoi kapitalista batzuk monopolio handia duten munduan, alternatiba bizirik eta posible da gaur egun software askeari esker. Zenbaki batzuk emango dizuet, ikusteko software librean dagoen erromeriaren tamaina, GitHub da erromeri leku handi bat. Orain Microsoftek erosi du eta mundu guztiari da migratzen GitLabera, baina hori betiko rolloa da, batzutan inbasioak daude eta hor mugitu egiten dira biztanleak, baina orain arte ikuste dezazuen, porque jende gehienak ez da kontziente, zer nolako, orgia honen tamaina ez da ezaguna. 31.000 programadore daude, hogeita 11 milioi programadore daude GitHuben. Ez denik iten hainbeste programadore existitzen zirenik ere, no te digo más. Eta hori da, GitHub da kodigoaren edo programazioaren Wikipediaren moduko leku bat, zeinean guztia jartzen dituzte bere programak besteen onerako doainik eta kolaborazioaren bitartez guztien artean garatzeko programa horiek. Daude 96 milioi programa eskuragarri edonentzako. Eta pull request da, nolabiteko musutsuak, orgia honetan, 200 milioi musu. Hori Euskal Herrian ez da emean inoiz, hori da alucinantea, per capita ez da ere, eta horiek dira ekarpenak, ekarpen txikiak, jende askorenak, software hori garatzeko, bai. Bartzelonako udalak orain dela gutxi, esain gutxi, 5 urte, ireki zuen bere repositorioa iturri honetan, bai. Eta posible da hori erakunde publikoak iturri horretan bustitzea eta iturri horretan edatea, ez dugu emozio engañado, ez dugu zergaitik urren boteiatua erosi behar. Iturria hor dago eta administrazio publikoarentzako hor dago ere doainik eskuragarri eta naiz eta hori horrela izan, administrazio publiko gehienek ez dijoaz software liberaren iturrira, bai. Gauza asko esplikatu daitezke, nola egiten den dantza, zenbat aukera dauden hor aberastasuna handitzeko, adibidez, badira, eta nik hemen hau ere azpimarratu nahi dut. Transformazio digitala hitz egiten dugunean, nola eraldatu behar garen gizarte moduan, administrazio publiko moduan, ez da bakarrik software ezberdin bat erabiltzea. Badira ere teknologia bigunak, eta horien artean, iturrira baldin bazoazte,
hacker munduan barneratzen basarete, ikusiko duzue antolaketa mota ezberdinak ere kudeatzen direla. Hoi askotan deitzen zaie teknologia bigunak. Bigunak dira, feminismoak erakutsi digunez, teknologia asko dagoelako potere harremanetan, eta ez dira esplizituki gogorrak, ez da legea, da harreman motak dira. Eta harreman mota horiek ere iturrian dagoen aktibidadearen parte oso importante bat da. Horien artean metodologia agil, edo agile, asko kentzunda izango duzue. Nik ez dakit ondo nora euskaratu, biragitu dute hori lurrei erreko iztegian, ez jartzen zuen bizkor, nik uste dut asko hobeto dela arinari. Arinari metodologia berezia da, oso alegrea, oso flexiblea, gogoz, adibidez jartzearen, eta ondo ulertuko duzue, jefe gutxi eta danak lanean talde batean. Hori, enpresatan ematen den, oso gutxitan ematen den egoera hori, da iturrian gehien ematen dena, ez? Eta hor, badaude metodologia honen ekarpen eta sofistikazio asko, baina ideia nagusia da beti erabiltzaile edo partatzaile edo biztanlearekin zuzenean softwarea sortzeko ziklo oso laburretan eta beti berrikuntzak momentu oro kaleratzen joatean, ez? Ez normalean sufritzen duguna administrazio publikoetan nire esperientzia bintzat izan da, egiten duzu espezifikazio lista bat eta hortik 3 urtetara heltzen zaizu programa bat, heltzen zaizunean zaharkitua dagoena, ez? Horregatik sufritzen dugu administrazioko tramiteetan orokorrean, ez beti, hainbeste biztanleok. Baina, teknologia guzti hauek hor daude, eta iturrirako bidea da zailena, elkarrik azpimarratu nahi dut, hemen tentazioak geroz eta gehiago daude, hau hemen dekazu estatu batetoko Bartolo bat, eta Google zerbitzuen target da, target Bartolo hau, zergaitik, berak problema asko dauzkalako Bartolonek eta Googleek ematen dio soluzioa zuzenean, bakizu hori mundu teknologikoan siempre se venden soluciones, beti dira soluzioak saltzen direnak, normalean marketinga izkutatzen duena da, beraiek problemak sorte dizutela lehenengo pausuan eta gero soluzioa saldu. Baina, Bartzelonako udaletxean martxan jarri zen transformazio hau, bide hau, irturrirako bide hau, eta bide horretan, katalogoa handia da, gauza asko aldatu behar da, datuekiko erlazioa, nola idazten diren eta nola egiten diren burujabetza teknologikoa, erosketa publikoak, orain lehen enpresako jendeak hitz egin du, eta izango duten oztopo nagusiena seguruenik izango da erakunde publikoekin, zerbitzu bat eskatzen zaionean merkatuari edo enpresei, jartzen diren baldintzak ezinezkoak direla betetzeka enpresa txikientzako eta bar. Baina hori eraldatu daiteke, hori txip aldatu ezkero, iturrian dagoen orgia ezagutu ezkero, agian hortik ere beste modu batean egingo dira kontratu publikoak guztiei bidea irekitzeko. Bai enpresan diei, bai txikieri baita ere, eta posible da hori horrela egitea, bai. Interesgarria da Bartzelonako mapa, iturrirako bide hori, baita ere GitHuben dagoela jarrita, eta edonok editatu dezakela, eraldatu, hobetu, euskaratu, hor daude hainbat dokumentu, esplikatuz nolako eraldaketa eman behar den administrazio barruan, eta hiritarrekin, eta datuen kudeaketarekin, eta guztiarekin, eta, komendatzen dizuet, behira da botatzea, oraingoz gazteleraz, inglesez eta katalanez dago, noski, baina, gure esko dago ere, hori nola kopilefta den, eta gure eskuan dago hori doainik kopiatzea eta eraldatzea, guztien esku dago ere euskaratzea. Eta, Bartzelona eman den proiektu interesgarriena, noski, nik bere sortzailean eselako, horregatik ni ere marketing munduan ere bizi naiz, decidinda, dala software askearekin egindako erabakiak eta burujabetza lortzeko softwarea, bera, Eta hori ere, azkenengo irudi honekin agian argitu nahi dut, interfazeak falta direla softwarea diseinatzeko, baita gure demokrazia berriztatzeko ere, nahiko nekagarria dela urtero bozkatzea, batzutan inolako eraginik gabe, estatu mailan bizi dugun zirkoari begiratuz, eta agian hiritarrok zuzenean egin ditzakegula legeak, beste hainbat gauza egiten ditugun moduan.
Eta ez bakarrik administrazio publikoa, honekin amaitzen dut, Decidim bezalako eta software askean aurkitzen ditugun beste hainbat erramintak daukaten potentziala ez da bakarrik administrazio publikoa, hori ezinbestekoa dela uste dut, eta argi utzi duela espero dut, baizik eta gizartea bera antolatzeko baita ere, ez? Bai protesta mailan eta legeak eraldatzeko, zein gizartean bertan gauzak kudeatzeko, adibidez, Decidim plataformaren erabilera gustukoen bat da Som Energia, kooperatiba energia kontsumo eta produkzioaren kooperatiba berdea, autolaketa moduan bere 50.000 kideak erabiltze dute software hau erabakiak hartzeko, bere burujabetza bultzatzeko. Eta horrekin batera edan dezagun nahi dugun guztia, iturrian dagoena doainik delako eta amaigabea delako ezagutza eta kodiga. Eskerrik asko. Galderarik, badakazute? Fenomeno. Bertso saioa ondo atea zaizu. Galderatxo bat, Xabier. Bota. Zu Bartzelonako udalean lanean aritu zean, aurreko legegintzaldian, hainbat erabaki hartu zen dituzten burujabetza teknologikorantz bide bat markatu zenuten, hainbat gauza egin zen dituzten. Zer aholku eman ditzakezu, hemen badago enpresako jendea, erakunde desberdinetako jendea, aldaketa hori eragiteko. Demagun, jabetu naiz, arazoak daukan, gaiak daukan garrantziaz, jabetu naiz zerbait egin behar dudala, zer egin dezaket? Nik nire bezeroekin, Google Drive-en partekatze ditu dokumentuak, WhatsApp erabiltzen denekin, esaten badiet hau erabiltzeko akaso ez dute nahi, zer egin daiteke maila txikiagoan da praktikoan? Gauza asko, bata da baita ere alde batetik legea ezagutzea, interoperabilidade legea asko dago eta exigitu beharko genuke, legea betetzen ez duen lehenengoa askotan administrazioa, orduan hor badago, baina hori, neketsua da eta batzutan ez da oso sexua. Hor joaten atzean, te voy a denunciar porque no es interoperable, formato hau, ez dakiz zer, uste dut importanteena legeaz gain dela presio soziala lortzea, eta hasierak sortzea, ereduak, horiek gero zabaldu daitezen. Orokorrean, esperientzia oso onak izaten dira software askea eta burujabetza teknologikoaren kultura eta baliabide eta ohiturekin egiten diren aplikazioak eta bar. Egia da, gure aurrean edo etxai moduan dauden enpresak oso implantazio sakona daukatela, oso teknika, marketinero asko, ejertzito osoak, programadoreak baino gehiago, eta gizartea behar dugula eraldaketa hori eman dadin. Gero ere, administrazio barruan, nik uste dut formazio gehiago behar da, ezagutzeko, nola egin, askotan printzipioekin bat datoz, langile publikoak, baina ez dakite nola. Eta enpresa askoren atzaparretatan aurkitzen dute bere burua, teknologiari dagokionez askotan. Konsultora, askotan prozesua izaten da, behar bat dauka teknologikoa, ni naiz funtzionario arrunt bat, Bartoloren lengusua, nago, lo que puedo, eta jendezke arrunta da, gara, eta problema oso komplexua da. Eskatuko diot konsultora bati, berak egiteko analizia, zein soluzio behar dudan, eta gero soluzio hori kaleratzen dut, eta bar. Baina, hasieratik, problemaren definizioa ere externalizatuta dago, erraldoi teknologikotara edo beste teknologia modu honetan ulertzen duten entzako. Agian barne formakuntza asko behar dugu baita ere, eta ausardia pixka bat. Nik uste dut esfortzua merezi duela, eta eman diren, bai Bartzelonan, bai beste lekutan eman izan diren esperientziek, antzematen dute ez dela hain arriskutsua. Eta polita, gozagarria, eta ona dela. Nik batez ere adibide hartuta, Decidimen tresnaren adibide hartuta,
nik uste ere kontuan izan behar da, horrelako zerbait egiteko erabaki politiko bat egon behar dela. Bai. Atzetik, esan ez da, teknologia daukan peligrotakoa da, askotan neutraltasunaren esku uzten da, erabaki teknologikoa neutroa da, eta da, justo, zuk azaldu ezun bezala, oso parzializatua dien erabakia, gaina, enpresa hundiek eragina hundia daukaten administrazioan ez ezagutza batez ere, baina nire galdera bidie proiektuari begira bat erabaki politiko hori nola hartzen den, edo nun hartu behar den erabaki politiko hori, zen, hemen egin nahi badago ere nun baita hartu beharko die erabaki politiko horiek, eta argi izan beharko die, zen hemen Gipuzkoan badago ISFE izena duen erakunde bat lan egiten duna udaletxe guztientzat, erabaki politikoak hartzen die teknikoak bertan, eta inoiz ez die bide honetatik. Orduan, nork hartzen du erabaki politiko alde batetik, eta bestetik, txikiek lan egiteko, eta nire galdera nola garatu zenuten dezidin tresna bera, baina txikiek lan egitea nahi bada ere, kontratazio publikoko politikak ere aldatu beharko die, nola bait, esanet. Zen bestela, enpresa hundiek ere, asko sarbide erresagoa daukate administrazio publikoan, enpresa txiki eta kooperatiboek baino. Orduan, nola egin zenuten hori ere, fenomeno, eskerrik asko galderagatik. Bai, eta eske momentu batean politikoetaz ahaztu egin naiz. Behintzat nire kasuan, Bartzelonako udaletxe barruan dauzkan trauma guztiak teknokratekin izan direlako, eta ezan beharra dut, demokrazian oso ahul batean bizi garela. Eta politikariek indar gutxi daukatela administrazio barruan, teknokratak dira benetan agintzen dutenak. Hori ezan da ere, politikariek daukate erresponsabilidadea, eta beraiei leporatu behar diegu, erabaki hauek hartu beharra, eta horrek behar duen indarra, eta erantzunkizuna. Eta eskertze dizu galdera, porque astu egin zait, eta zentroan dago, eraldaketaren zentroan egon behar du, politikari eskatu eta exigitu behar dieguna, beraiei zuzenean, beraiek direlako horren buruak, printzipioz. Gero egongo dira problema guztia, baina hori hasteko. Eta gero, nora aldatu kontratazio publikoa eta guzti hori? Bueno, legea nahiko irekia da. Eta berriz ere, gertatu izan dena da, naiz eta legeak kontratu publikoa modu ezberdinetan egitea posibilitate hori irekia dagoen, teknikariek beti egiten duten modu berdinean. Eta modu hori beti egonda egokitua enpresa handietara. Guk zer egin genuen, pixkat sistema hackeatu. Hackerraren ohitura da, sistema bat aurkitzen duzu, bere mugekin eta bere baliabideekin, eta esate duzu, nola egin dezaket sistema honen barruan, eraldaketa bat, potentzia gehiago ematen didana, sistema horren barruan, baina kodigo berdinarekin, edo kodigo pixkata eraldatuz, orduan guk egin genuena izan zen lote ezberdinak sortu. Eta lote horiek dira txikiak, eta exigitzen genuen ere enpresa handi bat aurkeztu zitekeen. Baina guk exigitzen genuen adibidez, pixka komplikatua da, baina zuzenean lan egin behar zuten programadoreen kurrikuluma edo bere software askeari egindako ekarpenak demostratzea. Ja, bere adibidez GitHub, beste datan eskatzen da, ingeniero tipo hau izan behar du. Edo izan behar du esperientzia hau zubiak egiten. Gurean izan zen, izan behar du esperientzia software askea egiten. Eta enpresa erraldoiek gutxi dauzkate, eta gainera normalean trampa egiten dute. Jartzen dituzte kurrikulum batzuk, eta gero bereiek ez dira lan egiten dutenak. Egiten dute lan externalizatutako, 800 euro kobratzen duten gisako batzuk. Guk hori debekatu genuen, eta legeak hori debekatzea bideratzen du. Baina, klaro, behar da, izugarrizko guk kaleratu genuen kontratu publikoa zeukan 400 orrialde. Jode, ni akademikoa naiz. Jo irakurri ditut gauzak aspergarriak, alucinante da aspergarri. Eta ez dut inoiz horrelako monstruosidaderik idatzi. Baina horretan murgildu behar izan ginen proiektu hau aurrera ateratzeko, eta, bueno, arrakasta hor begibistan dago. Besterik ez badago, eskerrik asko, Xabier.